Kaixo guztioi, gaur adimen artifizialari buruz hitz egingo dugu. Baina lasai, ez gara gehiegi korapilatuko, Pentsa ezazue elkarrekin puzzle moduko bat osatuko dugula. Pieza, teknologia hau zer den eta batez ere nula funtzionatzen duen ondo ulertzeko. Prest, goazen ba! Hasi gaitezen galderarik potoloenarekin. Etengabe entzunten dugu makinek pentsatzen dutela, baina hori egia alda. Ea, pentsatu hone batez, galdera simple honek erakutsiko digu non dagoen koska guztia. Bada, hemen daukagu erantzuna eta nahiko argia da. Alde batetik gu geu gaude, ez da? Sentiten dugu, gauzak ulerten ditugu, eta badakigu zer dagoen ondo eta zer gaizki. Gure balioak ditugu, baina beste aldean, hor dugu adimen artifiziala, eta zertan da ona? Beno bat maisua da arauak beteten, patroiak topatzen eta batez ere ikusten duena imitatzen. Baina, eta hau dagakoa, ez du sentitzen, ez du esanaia ulertzen, imitatu besterik ez du egiten. Ondo, beraz, badakigu zer ez den. Ikus dezagun orain zer den benetan. Gure adimen artifizialaren oinarriak jartzen hasiko gara, lehenengo piezekin. Hori besterik ez da, programa bat, eta bere helburu nagusia giza portaerak imitatzea. Adimentsioa iruditzen zaigu, ez da pentsatzen duelako, baizik eta patroiak detektatzeko izugarrizko gaitasuna duelako. Eta balioak? Balioak beti, baina beti pertsona batek jartzen dizkio, inoiz ez makinak. Ados, badaukago gure programa hutsa. Eta orain zer, nola lortzen dugu zerbait ikastea? Ikus dezagun nola ematen zaizkion lehenengo agindu horiek, bere lehenengo argibideak. Moduriko oinarrizkoena arau argiak ematea da. Sukaldeko errezeta bat balitz bezala. Baldin eta hau gertatzen bada, orduan egin bestea. Logika simplea eta zuzena da. Baina kontuz, arau on bat ez da zehatza bakarrik izan behar, bidezkoa ere izan behar du. Baina arauekin bakarrik ez goaz oso urrutira, benetako magia adibidekin dator. Adimen artifizialak adibide mordua behar ditu, milak eta mila, orei datuak deitzen diegu besterik gabe. Eta nola kudeatzen ditu horren beste adibie? Etiketei esker. Etiketa bat izen bat jartzea bezalakoa da. Argazki bakoitzari edo datu bakoitzari esaten dio, zu katu bat zara, zu txakur bat zara. Horrela, informazioa ordenatzen eta zailkatzen hasten da. Eta adi, zailkatzea erabaki bat hartzea da. Beraz, etiketa batek lagundu dezake, edo izugarrizko kaltea egin. Eta hemen laguno kontuaren muina dugu. Datuen kalitateak erabat baldintzatzen du sistemaren kalitatea. Pentsa, adibide asko, anitzak eta respetuzkoak ematen badizkioguk, sistemak primeran ikasiko du. Baina zer gertatzen da adibide gutxi ematen badizkiogu, edo denak berdin-berdinak? Bere ikaskuntza oso mugatua izango dela. Logikoa ez? Jakina, batzutan sistemak utz egiten du. Denok egiten dugu gutz. Baina akats bat ez da munduaren amaiera. Alderantziz, hobetzeko informazio baliotsua da, ikus dezagun nola bilatu eta konpondu ditzakegun akats txiki horiek. Egin detzagun une batez gogoeta. Zer ondorio izan ditzake gure iari munduaren zati txiki bat bakarrik erakusteak? Nolako errealitate ikasiko luke? Zein izango litzateke bere mundu izkuskera? Horri alborapena deitzen zaio. Funtzean, sistemak jartzen dituen erabakietan agertzen den bidegabekiria bata. Eta argi gera de dalila, hau ez da gertatzen makinak ala nahi duelako, hori gertatzen da norbaitek, pertsona batek, adibideak, edo arauak gaizki diseinatu dituelako. Beraz, zergatik egiten dutz? Labur bildutz. Adibide txarrak erabili direlako, arauak bidegabeak zirelako, eta hau funtsezkoa da, inork ez duelako azken emaitza gain begiratu. Pentsamendu kritikoa, hain zuzen hori da. Akatsa detektatu, zergatia ulaktu eta sistema zuzendu. Primeran, arazoa detektatu dugu. Eta orain, konponbidea. Kontua ez da adabaki bat jartzea. Ez, kontua gure sistema hobetzea da hasieratik bidezkoa eta arduratsua izan dadin diseinatzea. Eta nola egiten da hori? Beno, hemen daukagu oinarrizko kontrol zerrenda bat. Sistema bidezkoatek helburu argia eta lagungarria izan behar du. Beharrezkoak dituen datuak bakarrik erabili, pertsonen pribatusuna babestu eta, ezinbestekoa dena, beti gizaki baten gainbegirada izan behar du. Begira, ideia honek garrantzi handia du, eta nahi nuke ondo gordetzea. Askotan, etika hitza entzun eta zerbait abstraktu eta zail batean pentsatzen dugu. Baina ez horixe.
Etika ez da hitz polit bat, diseinatzeko modu bat da. Ekintza bat, gauzak nola eraikitzen ditugun erabakitzen dugun bakoitzean horixe egiten ari gara. Txampa, azken zatira iritsi gara. Guk, pertsonok, zer ardura dugu honetan guztian? Horretarako tresna oso simple bat erabiliko dugu. Buruko semaforoa. Hasteko, argi berdea. Aurrera. Arrisku txikiko erabaki automatikoetarako da hau. Adibidez, musika gomendio bat egiteko. Iari bide librea eman diezaiogegu lasai asko. Gero, argi horia. Adi, kontu sibili. Erabakia garrantzitsuagoa denean, gizaki baten esku hartzea beharrezkoa da. Makinak lagun dezake, iradokitzunak egin, baina pertsona batek gain begiratu behar du. Bai, ala bai. Eta azkenik, argigorria, gelditu. Erabat gelditzeko seinalea da. Erabaki kritikoak dira, ondorio handiak izan ditzaketenak. Hemen, ia, informazio eturri bat izan daiteke, gehienez jota. Baina azken hitza beti pertsona batena izan behar da. Eta horrela, ia konturatu gabe, begira zer daukazun orain, zure tresna sorta propioa. Orain badakizu ia batek nola funtzionatzen duen azaltzen, gaizara araubidegabeak edo alborapenak antzemateko, sistema bat bidezkoago bihurtzeko ideiak dituzu eta garrantzitsuena, badakizu noiz utzi makinari eta noiz hartuzu kontrola. Amaitzeko, esaldi honekin gildituko naiz, nena laburbiltzen baitu. Teknologiak sortu egiten du, imitatu, prozesatu, baina balioak, zer duen garrantzia, zer den bidezkoa, hori gure esku dago, pertsonen esku. Gogoratu, makinak sortzen du, baina pertsonak du erantzukizuna. Hori ondo ulertzea da teknologia ondo erabiltzeko lehen pausua eta garrantzitsuena.